Comentaba que hoy contamos con la presencia de 6 parejas que vienen desde Azpeitia. Son 12 jóvenes de entre 11 y 16 años que nos bailarán un cha-cha-cha y una salsa. Adelante pues, José María Orbego Zoren, Saloi Danza, Alde. Ikusiko dituzuenak berez gipuzkoarrak izango dira, Donosti aldetik etorri zaizkigulako, bost neska dantzara, fijatu bat zate saloiko dantzetan ere, etzan mutilikari dantzan, baina hauek hiru mutil igoko dituzte perkusioa jotzera. Afrika mendebaldeko dantza tradizionaletan oinarritutako perkusio eta dantza taldea delako Afrik Blai. Afrikako sinesmenda ohituretan oinarrituz, perkusionista eta dantzarien arteko joko koreografikoak sortzen dituzte eta Afrikako kulturaren indarra, kolorea eta berotasuna transmititu nahi dituzte. Lehenengoa eta ondoren lotutako lehenengo eta bigarren polkak egingo dituzte.